Zertarako hartu behar dira edari isotonikoak? Edari isotonikoak eraginkorrak dira kirola bizia denean eta izerdi asko botatzen dugunean. Zer egiten dute? Izerdia botatzen dugunean galtzen ditugun ura eta mineralgatzak berehala berreskuratzeko balio dute. Kirola egitean gorputzeko temperatura igo egiten da, eta temperatura igoera hori erregulatzeko organismoak izerdia botatzen du. Horregatik ura eta mineralgatzak galtzen ditugu. Horrek zein eragin du gure gorputzean? Horrelako gatzak galtzen ditugunean, etekin fisikoa makaldu egiten da. Edari isotonikoen osagaiak erraz heltzen dira odolera eta azkar asimilatzen dira. Beraz, kirola egiten dugunean, beti hartu behar dugu horrelako edari bat, ezta? Ez, giro ez eta beroan ordu bete edo irauten duen entrenamendu edo norgehiagoka batean, behar bezalako hidratazioa mantentzeko nahikoa da ariketa hasi baino lehenago ari garen bitartean eta ondoren ura edatea. Zein dira arriskuak? Berez ez dute arrisku handirik, baina gauza guztiekin gertatzen den bezala neurriz hartzea komeni da. Gure gorputzean behar den mineral kopurua baino gehiago ez sartzeko eta oreka mantentzeko. Supermerkatuan saltzen dituzten edariak eta farmazian saltzen duten sueroa ezberdinak dira? Ez, berez berdin-berdinak dira, baina edari isotonikoak errazago hartzen dira, zaporea atseginagoa dutelako.